Zuek hirurok, zuen herriko inauterietako mozorro onenaren finalistak zarete. Esan gure epaimaiari zergatik den bakoitzarena onena. Bai? Hauek hirurak beren herriko inauterietako mozorro onenaren finalista dira. Esango dizuet ez zuei epaimaiari zergatik den bakoitzarena onena. Dardarka dauzkat nik hankak, ze koreografi markak, hauek elementu bakarra dute, nik gutxienez bidauzkat, nik gutxienez bidauzkat. Mozorro onena nigan, dago adarrauen jiran, joan den astean eskalagunak adarra jarri zizkidan. Adarra jarri zizkidan. Azaltzea ekitea, ez da zaila jakitea, nori ez zaio gustatzen gauez, arramazka egitea. Magia ez dago usatua eta ez da pekatua, katua beia bihur dezake, beia berriz katua, beia berriz katua. Gozatuz katuan ertzan, ez zait babetea metxan, ongi ezakit bizitza zer den, edo txuria edo beltzan, edo txuria edo beltzan. Egin dezaket barkatu, nik nerea bedeinkatu, edo bestena hartu ta insultau ta gero madarikatu, ta gero madarikatu. Ni nago elegantea, posizio potentea, bakarrik falta zait orain, juezen justifikantea, juezen justifikantea. Ezer kendu gabe zuei, neria onena da ei, eta bakarrik pagatu ditut euro bat eta berrogei. Euro bat eta berrogei. Beraz, ondo pentsatuta, neri berdin zait galduta, urrena berriz aurkeztuko naiz, zazpi bizitza dituta, zazpi bizitza dituta.